Begiak izten ditut eta bihotxean min dut, eskola garaietan, eguerdi aldera. Harri zorrotz ukaldika erdizkatzen genituen. Bide nagusia abandonatuz. Herri hilerrira solaskide eske zuzentzen naizenean. Munduaren endelegatze uneak segundu apurra baino ez dit irauten. Baina aldi orotz zeakatzen nau. Dagoeneko marmaratzen baizik ez dakidan otoitz zatiak errepikatzen saiatzen naizelarik. Benedikatua zara emazte guztien artean, diot. Haurtasun ukatuaren ebaki zornatsua bihurtzen naiz. Jim baldin baiz, ez aiz ontsa. Dudarik gabe ama, norbaitekin mintzatu behar nuen, aitortzen diot, atxa har ezinik. Ormazko zizetxi itxel, deblaukiarin atxaio, sekula eta neorekin ez bezala, ez naiz deusetara heltzen. Tribuaren urrezko behaztuna mila pusketan ahatxik gorostik galduan abil. Ez dut bizia kudeatzen ahal. Ura eri artean bailitzan eskapatzen zait. Eraman nazazu zeuden leku horretara.